deigarria da, ba, bere azken-azkenera arte nola izan zen hori ere. Eta gero, bueno, beti esan izan da John Mirandek bere buruaz beste egin zuela. Ba, hori oso liteken afera da, bere buruaz beste egitea. Dakiguna da, topatu zutenean, whisky botellak parrastaka bazirela eta utxak lurrean, barbituriko kajak ere bazirela, eta gero hor bere buruaz beste egin zuen, edo bere eritasunaz oso tipo depresiboa baizen, bere eritasunaz ez kontrolatuta eta ustekabean agian, ba, ilotezen. Hori oraindik zabalikan dago, baina tira, ez da gai garrantzitsuenetakoa hori. Esan behar dena, bere eriotzaren ondotik, badela gauza bat inork egin ez zuena, eta pena izan zen. Familiak harremanak ospinduak zeuzkan John Miranderekin, eta ospinduak zeuzkan John Miranderen adiskideen inguru guztiarekin. Salbu Michel Toriakekin. Eta ospindua esaten dudanean, inguru guztiarekin zen, bai Bretoi nazizaleekin, bai euskaldunekin. Alegia, Txomin Pellenek ez zuen sartzerik izango familia hartan John Miranda hil ondoan. Eta honek zer importantzia duka, badauka importantzia bat. Badakigu zer obrak dauden John Miranderenak, badakigu John Mirandek zer gutun idatzi zituen jasoak direlako, baina John Miranda hil eta 1978ko uda bitartean, Frantzian legez hil eta 5 urtez zaindu behar baitira paper administratibo guztiak, etzen deus ere ikutu. Ez gutunik, ez paper administratiborik, ez Miranderen bibliotekarik eta ez deus ere. Lehen aipatutako harreman ospindu horiek zirela eta etzen inon harremanetan jarri familiarekin, eta gertatu zena izan zen paper administratiboekin batera. John Mirandek jasotako gutun guztiak, Txomin Pellenenak, Koldo Mitxalenarenak, Andiba Imigainagabeitiarenak, John Etxaiderenak, adiskide guztienak sutara bota zituzten. Pena bat izan da, baina hori horrela gertatu zen. 1978ko udan erre zituzten. Eta salbatu zen bakarra biblioteka izan zen, eta horrekin bukatuko dut. Biblioteka hortan, dauzkagun datuen arabera eta ez dakigu libururik bota zen edo etzen, ilobek esaten dute ezetz, haiek unibertsitatean bai zeuden eta liburuetaz bazuten apreziorik, bere arrebak zer egin zuen, ez dakigu. Dakiguna da, 600 liburu osatzen zutela, 600 liburu inguru osatzen zutela, John Miranderen biblioteka. Biblioteka hori orain zerrendatzen ari gara, eta bakarrikan zerrendatxo bat irakurriko dizuet, jakin dezazuten, zer hizkuntzetako hiztegiak, gramatikak eta trataduak zeuzkan, ze haiek hor daude, eta badakigu zer eskuartean erabili zuen. Hungariarra, finlandiarra, gaelikoa, turkiera, errusiera, islandiera, gaztelania, katalana, alemaniera, italiera, ingelera, daniera, nederlandera, latina, grekera, hebraiera, biarnesa, oksitaniera, gaskoia, bretoia, kornisa eta bereber hizkuntzak, hau da, zerrenda luzea da. Gaiei dagokienez, ba hori agian liburu irakurriko duzue, ze bestenak gehiegi luzatuko naiz, eta gaur aurdesoetakoaren inguruko mai ingurua denez, ba hor beti esan izan da John Mirandek ez zuela Lolita irakurri, aurdesoetakoa idatzi aitzin. Ba guk uste dugu baietz, eta uste genuen baietz, eta orain esan dezakegu dauzkagun datuekin baietz 1980. Vladimir Nabokovek Lolita bere lehen edizioan Parisen, Miranda bizi zen hirian, atera zuen 1945 urtean, ingelesez izan zen lehen edizioa, The Olympia Press argitaletxeak atera zuen, bi liburuki dira, estalki berdeko bi liburuki dira, eta Miranderen bibliotekan daude. John, nik ez nuen ezagutu, baina Txomin Pellenek bai. Orduan, Txomin Pellenek Mirande ezagutu, eta Miranderen psikologia zeintzen ikusi eta harritzekoa da, zinez harritzekoa,
1945ean, Frantzian izugarrizko eskandaloa piztu zuen liburu bat, John Mirandek, hau da, atera bezperan ez erostea. Orduan, harritzekoa. Ba, handago, liburu horiek handaude, bi liburuki dira, eta badira beste datu batzuk komentatuna ditudanak. 1946ean, Frantziako gobernuak debekua jartzen dio liburu horri, erretiratzen dute edizio guzia, eta ezin da liburu hori publikoan eduki. 1946tik, 1948 arte irauten du debeku horrek. 1948an, eta hitza pasatzen dizut laster, liburu hori errusieraz Vladimir Nabokovek itzulita New Yorken ateratzen da. Eta 1949ko otsailaren batean John Mirandek idazten dio Txomin Pelleni, eta jarraituko duzu ondoren. Bai. Aipatu nizun ipuina bukatu xerik dut, garbitan ipintzen ari naiz orain, eta 10 egunen bururako eginik duket. Luze samarra da, Alos Torrearen einekoa gutxi gora bera, eta gaia oso berezia, maitasun kondaira bat, 30 urteko gizon baten eta 11 urteko neska baten elkar maitatzea kontatzen duena, hots, euskarazko Lolita bat, naiz, ez dudan zoritxarrez, Vladimir Nabokovien lanegina irakurri ahal izan. 1948ko otsailaren batean. Orduan, Txomin. Askotan izan dut Milante bere lekuan ipini behar dela. Batzuk infernua katakumetan sartu nahi dute, eta bestek zerruan. Eta zerruan, oai, kontuzibili behar da, zente badie fasista batzuk errekuperatu nahi dutenak Mirande. Hori beste gauza bada. Jo, Mirandaren obra da alata, gauza bat badago argi dana, nik ezagutu da gizon bati gertatu gauzak kontatzen ditu. Zeta gau esaten dute, hori Mirande da personaia nagusia gizona, ez? Mirande pintorea da, azkenian esatzen dena. Zeta Mirande baliatzen da, liburu hortaz, bere ideiak esplikatzeko da nena, baina personaia hori, gaina, Mirandek ez zituen 11 urtetako neskak gogoan, 15 urtetakoak nahiago zituen. Eta hiru poemetan gutienik aipatzen ditu horiek neskatxak eta beste inaizoraitzen zelarazken gau batez, eta Amsterdameko horretzapena. Jo, Mirande batzeu gauza bat. Poema horietan lehen personan hitz egiten du. Eta eleberrian hirugarren personan. Gaina eleberri hortan azaltzen da itxasua, eta Mirande zen sekulan itxaso ertzean bizitu, eta ikusten da neskame zahar bat, baina ez zuen sekulan neskame ikizan, eta ez da beti esan behar idazleak idazleak beren persona erakusten dutela, zenta lesbiana batzuei buruz idatzi zuen poema, baina Mirande zen lesbiana, holako gauzak ikusi behar ez, eta distantzia bat hartzen du idazleak. Gio, baliatu zela liburu hortaz irakurgai irakurketa egiteko, eta hori da. Eskandalua zeak argitu gaituen bezala zeak Pablo Josek, gauza bat gertatu da, haren obrarekin eskandalu bat izan dela, baina konparatzen bada Nabokov Lolita eta Mirandaren liburua sentimentala da, eta beste oso gogorra, bortitza, eta nekez irakurtzen dena. Bortitza beti jaraian. Hor, gauza bat ikusi behar da, zik garantzi duen eleberri horik, zenta behin zea gertatu nintzen Madrilen, uneden, eta eskatu zidaten, bazer jornadas de literatura katalana, baska, igaliega, eta hortan hitz egin behar nuen Mirandez, eta aukeratu nuen las lecturas de la hijada de John Mirande. Eta hortan, lau irakurketa inituela esan nuen, eta hor zeuden,